Arratsaldeon, Arrasalde Zientzia Elkartearen izenean, ongi etorri. Gaur, iragan astintzen 12. edizioaren barruan, bigarren hitzaldia aurkezten dugu. Aurreko astean, batzuk egon zineten, Rosa Hierbe izan genuen emakumea eta baserriaren inguruan, 16. mendetik 19. mendera arte, eta gaur gurekin daukagu Janire Castrillo. Bera da historian lizentziaduna eta Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea. Unibertsitate horretan, Erdi Aroko, Aro Modernoko eta Amerikako Historiako Departamentuan bere jarduera akademikoa hasi zuen. Garai horretan eta bere ikerketa lanetan, Frantziako zenbait unibertsitatetik pasatu zen. Bere ikerketa gaiak 14. eta 15. mendeko emakumeen inguruan doaz, bere doktorego tesia moduan, régimen jurídico, económico y social de las mujeres en el País Vasco durante la Baja Edad Media, 2016koa, eta gaur egun, irakasle eta ikertzaile moduan Euskal Herriko Unibertsitateko Bilboko Hezkuntza Fakultatean aritzen da, gizarte zientzian sailean. Beraz, momentu honetan bere lanak didaktikaren bidetik doaz. Bere lanen eta argitalpenen gaia zeintzuk izan daitezke. Zerrendatu ditzakegu, 14. eta 15. mendeko emakumeen ogibideak, ezkontzak, gizarte rolak, ahalmen juridikoak, doteak, erentziak, beraien parte hartzea herriko ekonomia eta gizartearen inguruan. Eta honekin lotuta, gaur dakarren hitzaldia. Gogoratzen dizuet gaurko hitzaldiaren izenburua zein dan. Erdi Aroko Euskal Lurretako emakumeak, historia ikasteko, kontatzeko ikuspegi anitzak. Eta izten zaituzte ja berarekin, Janirekin. Eskerrik asko. Kaixo eta ongi etorri guztioi. Hasteko eta behin, eskerrak ematea Arrasateko Zientzia Elkarteari, hemen gaur egoteko aukera emateagatik, eta bereziki Anabelu Galderi, berak egin duelako kontaktu zuzena, eta niretzako hori plazer bat da hemen egotea, eta zuekin datorren ordu betean konpartitu nahi dudana, nire doktorego tesia egin nuenean, Euskal Lurretan bizi ziren Erdi Aroko 14 eta 15. mendeetako emakumei buruzko erdietsi nituen ezagutzak dira, ez? Eta apur bat nahiko nukena egin bada birpasa orokor bat edo argazki orokor bat eskaini emakume horiek, garai horretako gure lurretan bizi ziren emakume horien errealitate desberdini buruzko zertzelada batzuk eskaintzen. Zehazki jorratuko ditudan gaiak edo ardatzak izango dira 4, hitz egingo dut Erdi Aroko emakumeek pasatzen zituzten bizi zikloen inguruan hasteko, gero hitz egingo dut emakume horiek alor publikoan jarduteko zituzten muga eta ahalmenen inguruan, 3. puntuan landuko dut apur bat, zelakoak ziren emakumeengandik espero ziren rol sozialak, ze funtzio betetzea espero zen gizarte mailan, eta amaitzeko 4. puntuan, eskiniko dute laburpen bat emakumeek lan munduan egiten zuten ekarpenari buruz. Hau da apur bat gaurko hitzaldiaren asmoa. Baina hasteko eta mamian sartu baino lehen gustatuko litzaidake apur bat testinguratzea non kokatzen den hitzaldiaren mami guzti hau, ezta? Eta hau kokatzen da emakumen historia deitzen den korronte historiografikoaren barruan, korronte historiografiko hau 70. hamarkadan sortu zen, eta feminismotik eratorri ziren hainbat kontzeptu hasi zirenean aplikatzen historiaren esparruan, genero kategoria besteak beste,
eman zen nolabaiteko historiaren berri irakurketa bat, eta emakumei errelato historikoan ordura arte ez zuten lekua eskaini zitzaien. Eta, jarri dute diapositiban, nire ustez nahiko adierazgarria den irudi bat oso garai urrunagotara eramaten baldin bagaitu ere, zer nork ez du gogoratzen, garai batean erabiltzen genituen testuliburuetan nola hominizazio prozesua errepresentatzen zenean termino hauetan egiten zen, termino guztiz androzentrikoetan. Eta emakume hori edo iraganeko emakumei inolako protagonismorik eskaini gabe, ezta. Argazki hau edo irudi hau aukeratu dut, nire ustez oso representatiboa, paradigmatikoa dalako, eta nahiko nukena gaur da, hain zuzen ere, Euskal Lurrei begiratzea genero ikuspuntutik Erdi Aroaren garaian. Apur bat, paradigma hau apurtzeko edo buelta bat emoteko guzti hori. Eta hau esan da bai, sartuko naiz orain mamian, eta orduan esan duan bezala, lehengo puntua landu nahiko nukena da Erdi Aroko Euskal Emakumeek zenolako bizi zikloetatik pasatzen ziren. Eta ekarri ditut atal honekin hasteko bi argazki. Hor diapositiban ikus ditzakezue. Islatzen dutelako emakumentzako oso importantea zen elementu bat, birjintasunaren galerarena, hain zuzen ere. Ikusi alduzue batean nola emakume batek hilea solte daraman, eta beste argazkiko emakumeak berriz darama tokadu batekin estalia hile hori. Eta hau egiten zuten, tokadua ipintzen zuten, birjintasuna galtzen zuten emakumeek, dontzeia izateari utzi eta emakume eskondu izatera pasatzen zirenean. Eta honek, kondizio sexualaren isla esteriorizatzea arropen bidez, horrek bakarrik esaten digu zenolako garrantzia zeukan garai horretan kondizio sexualak emakumeen kasuan bakarrik. Eta, hau noiz gertatzen zen, hau noiz ematen zen aldaketa hori. Ekarri dut, eta erabiliko ditut hitzaldian zeharrain bat iturrietatik ateratako aipuak, ekarri dut 15. mendeko epaiketa batean agertzen den zita hau, epaiketa honetan eztabaidan zegoen ia Ortuño Goazpekoa eta Maria Olaegikoa ezkonduta zeuden edo ez. Eta lekuko batek epaiketan zehar esaten du baietz, eskonduta daudela, eta esaten du nola ospatu eman zen eskontza bat, eta gau horretan eskongaiek elkarrekin egin zuten lo, gertatu zen la cópula carnal, garai horretan hala esaten zuten, eta orduan, el día siguiente le pusieron las tocas, le pusieron el tocado, le cubrieron el pelo a la dicha María de Olaegui como es costumbre. Orduan, eskontza bazan bizi zikloen esparru hontan mugarri importante bat, zer eskontzen zan arte, dozein emakumek eta gizonek ere, zuen etxe familiarra bizileku eta bizi zen dependentzia egoera batean, baina eskontza heltzen zanean hori aldatu egiten zan. Aldatu egiten zan zergatik. Zer alde batetik jasotzen zuten eskongaiek familiaren gandik eskontza unean eskontzari bat, ondasun sorta bat, eta horrek ematen zion personari, emakume edo gizona izan, eskontzen zan personari, autoritatea. Estimatzen da ezin dugu zehazki jakin ze adinarekin eskontzen zan jendea garai honetan iturriak mugatuak direlako zentzu horretan, baina estimatu izan da dauden datu apurren arabera, une hori izango zela gutxi gorabehera 18 urteen baitan. Eta orduan,
esan dut eskontza mugarria zala, nola gertatzen zen eskontza, nola burutzen zen eskontza. Eskontza esan gaur egun bezala maitasun kontuengatik egiten, erdi aroan, eskontzak ziren bi familien arteko paktoak, eta normalean klase sozial berdina zuten familien artean egiten ziren pakto hauek, eta jasotzen ziren eskontzak kontratuetan. Notario baten aurrera joaten zain jendea, eta eskontza kontratu bat sinatzen zuen zergatik. Nahi patu ditut eskontzariak, ez da? Garo, eskontzari horiek, ondasunak ziren einean, erregistratu behar ziren, zer eskongai bakoitzak jasotzen zuen ondasun sorta bat, eta hori importantea zen erregistratuak geratzea, ez? Zer zen norena, zenbat ekarri du honek, zenbat besteak. Emakumeen kasuan, zeintzuk ziren eskontza-sari ohikoenak, dotea. Dotea zen aie jasotzen zuten eskontzari normalena, arruntena, zan diru kopuru bat, gurasoek ematen ziotena, eta bere estatu sozialaren araberakoa ere zan diru kopuru hori, eta horrekin batera jasotzen zuen emakumeak asuarra, arropak edo sukaldean erabiltzeko tresnak. Zeuden beste emakume batzuk, dotea jaso beharrean, jasotzen zutenak familia etxea. Zer, Euskal Lurraldeen zati handienean, oinordeko bakarreko sistema zegoen, etxearen oinordeko bakarraren sistema zegoen indarrean. Eta Oiane Oliverik, ikerketa bat burutu zuen duela urte batzuk, eta estimatu zuen Gipuzkoaren kasuan, 16. mendean, ez erdiaroan, baina bai 16. mendean, eskontzen ziren emakumeen 30%ak jasotzen omen zuen familia etxea, eta hau ez da kopuru txikia. Ez da kopuru txikia. Orduan, bazeuden dotea jasotzen zuten emakumeak, bazeuden familia etxea jasotzen zutenak, eta bazeuden ezer jasotzen ez zuten emakumeak ere, neskazar betirako familia etxean geratzen ziren emakumeak. Eta, esan duan bezala, eskontzak paktoak ziren, bi familien artean adostu egiten ziren, baina garaiko iturriek, erdiaroko euskal iturriek kontatzen digute ere, bazeudela maitasunagatik eskontzen ziren zenbait gazte, eta hauek burutzen zuten eskontza klandestino bat. Eskontza klandestinoak, Elizak 16. mendean, 16. mendearen erdian Trentoko kontzilioa ospatzen duen arte, posibleak dira, zer kontzilio hori ospatzen den arte, Elizak ez du zehazten zein den eskontzak egiteko jarraitu beharreko prozedura zuzena. Orduan, aurretiaz onartzen da, bi gazte nahi duten lekuan, lekuko baten aurrean eskontza hitzak trukatzea, eta gero kopula karnal horren bidez eskontza baieztatzea, eta hori ja ezin da desegin, hori onartu egiten zen. Eta horrela burutzen ziren eskontza klandestinoak. Eta ze pasatzen zitzaien gazte hauei? Desobedientzia jarrera hau izan, eta gero askotan familiak erabakitzen zuen, eureri ez ematea eskontzaririk. Eta hau, eta garai honetan gertatzen dana da, gaur egun ohitua gaude, gurasoengandik eredentzia jasotzen dugu, haiek hiltzen direnean, ez da? Garai honetan esen horrela gertatzen, ematen zen la herencia intervivos. Eta orduan, eskontzariek, eskontza honean, seme-alabei ematen zitzaizkien dotea edo etxea, honek betetzen zuen gure eredentziaren paper berdina. Eta orduan, importantea zen, esaten duan bezala, eskontza mugarri bezala, zer norberari ematen zion ondasun sorta bat, eta horrekin batera autoritatea. Orduan, eskonduta gero zer zetorren, eskonbizitza, ez da? Eta eskonbizitzan, esan beharra dago, botere harreman argia ematen zala senarraren alde. Berak zeukelako
familiaren barruan eta etxe barruan erabaki ahalmen gorena. Eta gainera, garai honetan, onartzen zen la marital corrección. La marital corrección, hau da, emaztea jipoitzea, baldin eta justifikatu albazen, portaera desegoki bat zeukala eta hori zuzentzeko egiten zala jipoitu. Baina hau, legez, onartu egiten zen. Egia da, emakumeak zeukala senarrarekiko nolabaiteko menpekotasuna, baina horrek ez du esan nahi etxe barruan ez zeukanik autoritaterik, izan ere, emaztea seme-alaben gainetik kokatu egiten zen, eta ez hori bakarrik, etxean bizi ziren bestelako senideak, aipatu ditudan neska, zar eta mutil zargeratutako horien gaineko autoritatea bazuen, eta noski morroien gaineko autoritatea ere bazuen. Orduan, ikuspuntu hau ere eduki behar dugu. Eta garaiko iturriek kontatzen digute, edo oso ondo islatzen dute, nola arruntena esan senarrak bere kabuz familiaren ondarea kudeatzea, eta ez, komunena da kudeaketa aman komuna detektatzea dokumentuetan. Salmenta bat egiten zanean, edo erosketa bat egiten zanean, senarra eta emaztea batera, bia batera egitea enajenazio hori, ezta? Eta hau zergatik gertatzen zen, zergatik zan importantea emaztearen parte hartzea. Hor jarri dut, Bizkaiko Foru Zaharreko titulotxo bat, non esaten dan hurrengo hau. Por deuda que el marido ofreciere sin la mujer, ella ni sus bienes no sean tenidos de pagar cosa alguna, aunque sea sabidora, salvo si ella otorgare la tal obligación, el contrato, o la deuda por su persona. Hau da, emakume batek ez bazuen senarrak egindako tramite, salerosketa bat onartzen bere izena bertan idatziz, orduan kontratu horretatik eratortzen ziren kalte posibleak gizonak bakarrik ordaindu behar zituen. Eta honek bide ematen zuen ere, senarra behin hilda, emakumeak baizeukan nolabait zirrikitu bat ere desegiteko berak egindakoa bere ondarearen gainean. Orduan, bada espada be, kontratu bat egiten zanean, beste parteak eskatu hori zuen sinatzea akordio hori bai gizonak eta bai emakumeak. Eta hau emakumeari, lehen aipatu dut, menpekotasun egoera hori, eta aipatu dut la marital corrección, baina guzti honek ikusten dugu ematen diola, emazteari bestelako pisu bat ere etzean, ez bakarrik seme-alabekiko, senarrarekiko ere, ez? Orduan, hau esan da, karo, pasatzen gara, emakumeek izaten zuten azken bizi estadiora, alarguntasunera, eta, esan hori da, hau izaten zela bizi estadiorik libreena, askeena. Zer behin senarraren figura dezagurtzen zanean, emakumeek haien kabuz kudeatzen zuten etzea, erabakitzen zuten nola eskonduko ziren eta norekin seme-alabak, eta honek ahalmen nabarmen bat islatzen du, eta hor jarri dut diapositiban nola Donostiako foruan alargunak aipatzerakoan esaten den domina potentísima. Orduan, bihurtzen ziren etxeko buru, eta, karo, hau gertatzen zen, baldin eta gizonak bere testamentuan ematen baldin bazion, emazteari bere ondasunen gaineko usufruktoa. Espazuen hori egiten, eta hori zan arruntena ematea, baina kasu batzutan, zielako ondo konpontzen, edo batek daki zergatik, ez zion ematen usufruktoa, eta kasu horretan ze pasatzen zen. Emakumeak pairatzen zuela nolabaiteko pobretzea zergatik. Zer bere esku geratzen zen gauza bakarra zer zan, ezkontzara ekarritako dotea. Baina esaten duan bezala, gehienetan familia
bere osotasun horretan mantentzearen aldekoak izaten ziren senarrak eta usufrutua ematen zitzaion emazteari. Hau da, orduan lehengo landu nahi nuen lehengo puntua, pasatzen nahi zorain hitz egitera, Erdi Aroko euskal emakumek alor juridikoan edo alor publikoan aritzeko zituzten muga eta ahalmenei buruz. Eta, karo, nik uste dut etortzen zaigun lehengo zera burura, irudia burura, garai hartako emakumen inguruan pentsatzen dugunean dela dependentzia, muga, oztopoak zituztela. Eta neurrean batean hau egia da, topiko bat da, baina baditu arrazoi sendoak horregoteko. Zergatik, emakumeek bazituzten zenbait muga, libreki jarduteko alor publikoan, eta euretako bat zan, senarraren lizentzia behar zutela, edo zein kontratu sinatzeko, eta epaiketetan egoteko ere. Hemen ikusten da, Maria López Bidaurretako Azkoitiarrak epaiketa batean nola hitz egiten duen senarraren lizentziaren inguruan. Eta esaten du, que según las leyes de este reino, usadas y guardadas, ninguna mujer casada podía hacer contrato alguno a menos que en el contrato interviniese y procediese la licencia marital. Eta horrela zen. Emakume eskonduek sinatzen zutenean kontraturen bat edo, beti esaten zuten, yo fulanita de tal, con licencia de mi marido fulanito de tal, vendo la casa que tengo ez dakinun, tutu. Formulismo hori ikusten dugu garai horretako iturrietan presente. Orduan hau, bazen muga, kontuan hartzeko muga bat. Baina bazeuden beste batzuk. Eta beste horiek, eragiten zieten ez bakarrik emakume eskondeuei, emakume guztiei. Eta eratortzen ziren erromatar zuzenbidean jasotako imbecilitas sexusaren ideian. Latinez dago, baina nik uste dutan ulertzen dugula. Imbecilitas sexus, ezta? Eta imbecilitas sexus zan, supuestamente emakumeok genuen gaitz bat, ez genuelako, edo garai horretan ustezalako, ez genuela gizonek arrazoitzeko beste gaitasun, eta, hori dela eta, sinismen hau dela eta, Erdi Aroan, 15. mendean berreskuratzen dira zuzenbide erromatarreko hainbat kontu, Gaztelako erresumako legedietan, eta orduan honek badauka nolabiteko bere isla. Aldatuta, modelatuta, beste garai batean gaudelako, baina badago presente. Eta non ikusi alda guztia honen, nola materializatzen da imbecilitas sexusaren ideia? Pues, lekuko gisa aritzeko epaiketetan, emakumeek muga batzuk zituzten, eta bakarrik onartzen zen eurek egotea presente en casos de juicios menores, lapurketa txikiak edo kontu txikiak. Gero, alarguntzen zirenean, joan behar izaten zuten tokiko alkatearen aurrera, baimena edo, bere oniritzia jasotzeko, alkatearen oniritzia jasotzeko, euren seme-alaben gaineko tutoretza mantendu ahal izateko. Gizonen kasuan, alarguntzen zirenean, inork ez zien esan behar, zu gaizara seme-alaben gaineko erabakiak hartzeko, eta gizon batek ez zuen eskatu behar patria potestat delako hori mantentza, emakume batek aldiz bai. Eta, gero noski, politika gintzan aritzeko mugak ere ekarri zituen imbecilitas sexusaren ideiak, eta orduan emakumeei Erdi Aroan ez zitzaien onartu epaile izatea, merino izatea, preboste izatea, eta bar. Baina, eta hau da parte politena, kontraesanak sortzen ziren ere Erdi Aroko mundu honetan, eta oztopoak oztopo, emakume batzuk, nobleek hain zuzen, aurkitu zituzten zirrikituak politikagintzaren munduan eta alor publiko horretan protagonismoa izateko. Eta zelan edo zerka ahalbidetu zuen emakumeak
hainbat jaurerri gobernatzera eta hainbat erresuma gobernatzera heldu izana, potere feudalaren estrukturek ahalbidetu zuten hori zergatik, potere feudalaren logikaren arabera familia baten barruan mantendu behar zen jaurerri horren, esan dezagun, horrek familiaren barruan jarraitu behar zuen, ezin zen, belaunaldiren batean, zeuenean sendi horretan, leinu horretan, gizon presturik gobernuaz kargu hartzeko, barduan nork egingo zuen. Emakumeak. Eta Euskal Herrian zehar, baditugu hainbat emakume nobleren figurak, ona ekar daitezkenak, besteak beste, Maria Diaz Arokoarena, Bizkaiko Andrea izan zelan 14. mendean, Bizkaiko foruak aitortu zituen, Jaurerriko, Bizkaiko, kargu ofizialak izendatu zituen, alor militarra berak kudeatu zuen, hiribilduak fundatu zituen, Portugalete, Lekeitio, Bilbo Bir fundatu zuen, eta guzti hau gainera, emakumeen kasuan, eskonduta egonda ere. Zergat, bere senarra Gaztelako kortean bazituen beste gauza batzuk konpontzeko eta egiteko, besteak beste, gerra zibil batean zegoen Gaztela momentu horretan sartuta, eta orduan berak hartu zuen Bizkaiko jaurerriaren kargu, eta hemen inguru hauetan beste adibide bat dago, Konstantza Aialakoarena, Oñatiko Andrea izan zen bera, eta iturri kontatzen diguten nola argitaratu zituen basaiuentzako araudiak, eman zituen sententziak, zerga feudala kobratu zuen bere basalioengandik noski, eta hemen diapositiban ikus dezakezue zenolako hilobi ederra enkargatu zuen hil zanean, eta kuriosamente, bera eskondu zan, bera etorri zan Aialako jaurerritik, Arabatik, eskondu zalako Oñatiko jaunarekin. Alargundu zan oso goiz, eta horregatik egin ahal izan zituen berak bere seme nagusiena, oraindik adin txikikoa esan bitartean, edozein jaun feudalek burutuko lituzken funtzio bardinak. Eta hori bera Aialakoa zan, eta orduan hil zanean, geratu beharrean Oñatin bere senarraren ondoan erabaki zuen jatorrizko familiaren panteoian nahi zuela egon, eta horregatik ikusten duzuen hilobi hori, Kejanako monastegian dago, hori zalako Aialatarren, edo izan zalako Aialatarren panteoi familiarra. Eta beste kasu bat, Maria Mendozakoarena izango litzateke, Maria Mendozakoa Huetos jaurerriko Andrea izan zen, oso jaurerri, Gasteiz ondoan dagoen jaurerri txiki bat da, Huetos, eta hau zan bere dorretzea, Martiodako dorrea, eta Andra honek ere demostratu zuen emakume batek altzituela garai honetan egin, beste edozein jaun feudalek egingo lituzkeen kontu bardinak, bai? Emakume honek gainera erabaki zuen ez zuela eskondu nahi, esan eskondu, eta aranon, eta seme natural bat izan zuen, eskonduta egon gabe. Hau gaur egun oso arrunta da, eta ez da ezer pasatzen, baina garai honetan, izango zen, eskandalo itzela, eta arazo bat ere, zer legitimoki ospatutako ezkontza batetik kanpo jaiotako aurrek berez ezin zuten herentzia jaso. Eta, bilatu zituen bere trikimailuak, Mendozatarronek, seme natural horri pasatzeko bere jaurerria. Eskatu zion erregeari legitima zezan aurrori, eta erregeak onartu egin zuen, eta orduan, bere testamenduan, Mariak eskatzen zien Huetoseko basaiuei urrengoko hau. Que ella les quería nombrar y les nombró por su señor natural
de ellos y de cada uno de ellos y de los dichos lugares y fortalezas y de todo lo suyo, María, después que esta señora de la presente vida partiese, a Juan de Mendoza, que era el hijo natural, y pedir que lo recibiesen por su señor natural. Eta lortu zuen. Eta, bueno, gero, aipatu ditut, hiru kasu, hiru adibide, Andra feudalenak, baina ezin ditu ahaztu ere abadesak. Garai honetan, indarra zeukatelako monastegi askok, eta Mentzia Gebarako abadesaren kasuan, hau izan zen Barriako Arabako monastegiko abadesa, monastegi benediktarra da, eta bere jatorriagatik monastegi honek bazuen Konpas de Barria izeneko eremu bat nongo nekazariak ziren euren basaiu. Tarduan, ikusten dugu garaiko dokumentazioan nola Mentziak ere jarduten zuen edozein jaun feudalek bezala. Epaiketak ez bazizkioten eskatzi zituen zergak basaiuek ordaintzen, hainbat kontu, bai? Orduan, hau izango litzateke apur bat panorama emakumeek alor publikoan aritzeko zituzten muga alde batetik, baina ahalmenen ingurukoa. Eta hau esan da, orduan, pasatzen naiz hirugarren puntura, eta hemen kontatu nahi zuen, zein zen garai honetan emakumei buruz zegoen, sozialki zein zen emakumeari eskatzen zitzaion ideala, bai? Zein zen garaiko emakume eredu ideala, zelakoa zen. Eta orduan zein zen honen inbertsioa ere, zein zen mespresatzen zen emakumezko eredua. Eta hau da landuko dudana puntu honetan, baina apur bat kokatzeko, testinguratzeko, laster esango duan guztia, nahi dizuet aurkeztu, edo nahi dut izpidera ekarri, emazteen favore. Emazteen favore, Etxepareren olerkia, badakigu, Linguae Baskon un primita liburuan agertzen dela, euskaraz argitaratzu zen lehenengo liburuan agertzen dela poema hau, eta estrofa bat ekarriot, non Etxeparek esaten du. Anitz gizon ari bada Andres gaizki erraiten, arizki eta desoneski baitituzte aipatzen, isilka egoitea ederrago litzate, Andrek gizoneki bezi utzik ezin daidite. Hau da, gizon askoari dira hortik emakumeen inguruan gaizki esaka, baina hobeto isilduko balira, zer emakumeek ez dute gaiztakeriarik egiten espada gizone bultzatuta. Zergatik Etxeparek ikusten du beharra emakumeen alde agertzeko? Erdi Aroko mentalitatean idei misoginoak oso presente daudelako. Eta pentsalari handi askok, haien trataduetan, esaten dutelako, emakumeak gaiztoak direla, lapurrak direla, holako, sorginak direla, gezurtiak direla, iskanbilatsuak direla, eta, honen inguruko tratadistika da oso zabala, eta hau da Erdi Aroko mentalitatearen errealitatea, baina beti bezala, ez da errealitate bakarra, eta hor daukagu Etxepareren olerkia, demostratzen duenak, badaudela bestelako postura batzuk, bazeudela beste postura batzuk, eta olerki honek konektatzen du Europan hainbat puntutan gertatzen ari den gauza berdinarekin. Emakumeen kereia izeneko mugimendu intelektual bat sortzen da Erdi Aroan, esaten duan bezala, hainbat idazlek bultzatuta Europako puntu desberdinetan, emakumeen alde agertzeko. Idei misogino horiek nolabait ere gutxiesteko. Eta nik uste dut figura, emakumeen kereiako mugimenduko figurarik akaso importanteena Cristina de Pizan izeneko idazle bat da. Cristina de Pizan italiarra zan jatorriz, baina hasi egin zan Frantziako kortean,
bere aita salako erregearen medikua, eta bueno, neska honek, Kristinak Pizanek idatzi zuen Damen hiria, La ciudad de las damas. La ciudad de las damas da obra bat non marrazten duen olako hiri alegoriko bat, non bakarrik emakumeak bizi diren, eta dira, emakume horiek hor bizi direnak dira Bibliatik berreskuratutako personaiak, edo mitologia grekotik, eta erabiltzen ditu emakumezko figura horiek portaera eredugarriak dituztelako deusestatzeko beste idazle batzuk dituzten ideia misoginoak. Orduan, nahi nuen azaldu lehenik eta behin garaiko mentalitatearen markoa zein den, eta emakumei buruz zenolako sinismenak eta zeuden, orain sartzeko gurean mamian, ez? Guzti honek, idei misoginoen eta kontrakoen panorama guzti honek ekarri zuen maila sozialean eraikitzera bi arketipo dikotomiko emakumenak. Zeuden emakume onak eta emakume txarrak. Eta orduan, zerakoak ziren emakume onak? Emakume onak ziren, batez ere, portaera sexual arautuen barruan mugitzen zirenak, hau da, eskondu arte virgin mantentzen ziren horiek, behin eskonduta haien sexualitatea seme-alaba legitimoak ekoiztera bideratzen zituztenak, eta behin alarguntzen zirenean, haien senarraren honestidadean, bigarren aldiz eskondu barik, mantentzea erabakitzen zutenak. Esto es el ideal. Gero ikusi beharko zan, segertatzen zan gure erdiaroko kaleetan, baina hau zan ideala. Beste alde batetik, beste ezaugarri bat emakume honei esleitzen zitzaiena zan, elizko izatearena. Debozioa, emakume hon batek debotoa behar zuen izan. Eta hori oso argi ikusten dugu, adibidez, Erdi Aroan emakume erlijiosoekiko, erlijioso profesionalekiko esan nahi dut, bai monjak, bai beatak, bai zerorekiko, zegoen gizarte estimuan. Ikusten da iturrietan nola toki desberdinetako bizilagunek bilatzen dituzten emakume hauek laguntzeko baten bat gaixorik dagoenean, otoitz egiteko ez dakin oren alde, estima handia dago persona hauekiko, emakume hauekiko. Beste ezaugarri bat emakume on batek izan beharrekoa zan, bai sendiaren barruan eta bai auzoan laguntza, sorospen lan hori praktikan jarri behar zuen on izateko. Eta, orain gero kontatuko izuete honen inguruko bestizio zer. Eta azken ezaugarri bat, ezaugarrietako bat, sumetan eurritzu izatearena zen. Emakumeengan iskanbila, onartezina garai horretan. Orduan, adibide batzuk, kastitatea aipatu dut, elementu importante bezala emakume hon izateko, hau eskatzen zitzaien emakumei, eta hau, nire ustez, brutala da. Nafarroako Foru Orokorrak, 13. mendean, jasotzen zuen edozein emakumeri egin beharreko birjintasun frogaren errituala. La prueba del pañuelo, así, para los amigos y las amigas. Behituz esaten, ez dakigu praktikan jartzen zan, ez dago registrorik, estatzen duena, hau praktikan jartzen zan, oez. Baina bakarrik, kodize batek, garai horretako legedia batek jasotze utzak, ja demostratzen du birjintasunak zeukan garrantzia. Zertan zetzan erritualak? Bueno, que prengan a 3 chandras, etxeko andras, que prengan a 3 mujeres de creer, que nos podamos fiar de estas etxeko andras, y que cojan a la esposa, que prengan a la esposa, y pónganla en la casa, y avíllenla, límpienla, prepárenla bien, y denle en la mano unos guantes, y líguenle las muñecas, con cuerdas, en manera que no se pueda soltar, y otros sí, además, que fagan el lecho y échenla, pero claro, catando en los cabellos y en otros miembros si tiene aguja o alguna otra cosa que pueda sacar sangre.
no vaya a hacer trampa. Y luego ya que adulan al esposo, que le digan al esposo, que lo hagan echar con ella al esposo, y las fieles, las chandras, que estén en la casa mientras allí en la habitación pasa lo que tiene que pasar, y el levantado, que caten el lecho, que inspeccionen a ver cómo se ha quedado el lecho. Si las demás chandras, las chechcuandras, dijeren que ella, la novia, triazó, manchó la sábana, entonces que se case con ella. Pero si las demás dijeren, como las chandras digan que allí no ha quedado rastro de la rotura del himen, que la deshereden. Ah, toma, pues saco. Pues hau da foruak esaten duena, esaten du berriro, ez dakigu praktikan jartzen otezan ez, baina jasotze hutzak ja esaten digu zenolako garrantzia ematen zitzaion garai horretan birjintasunari eta, por extrapolación, emakumeen kastitateari, bai, oro har. Eta gero esan dut beste elementuetako bat, emakumeon batek izan beharreko beste ezaugarri bat zala sorosle lanetan aritzea, bai sendian, bai auzoan, eta non ikusten dugu, edo zein adibideren bitartez ilustratu dezaket kontu hau. Pues, adibidez, badakigu Erdi Aroko emakumeek hartzen zutela bere gain, hildako zeniren kultua edo hildako zeniren aldeko otoitz egitea, eta gizarte kristau batean bizi ginen Erdi Aroan, eta gizarte edo sinismen kristauen arabera, persona bat hiltzen danean, bere arima salbatu egin behar da, ezta? Joateko joan behar den lekura, ez gerateko espurgatorioan, eta hortan laguntzeko, arima hori zeruratzen laguntzeko, otoitz egiten bada, eta erritualak egiten badira, hobeto. Eta hau zen familiako emakumeen lana. Eta edozein testamendu guztietan, testalariak eskatzen dio inguruko emakumeren bati, alabari, amari, izekori, beren eskameari mesedez egiteko hiltzen den momentuan, bere hileta elizkuntzunetan egiteko ofrendak. Eta ofrenda horiek emakumeek, kultu honen parte zirenak, ziren emakumeek egiten zituzten hildakoen aldeko ofrendak, zertan zetzaten, eramaten zituzten ogi obladak, iobiaren gainen jartzen zituztenak, eta baita ere kandelak, luminaria esaten dute, ez dakigu zera, ez dakigu kandelak, argi zaiolak, zera, luminaria. Eta horrekin batera, eta zuen kide batek aski ondo aztertu zuen artikulu oso polit batean eresien asuntua, emakumeek ere hileta elizkizunetan haien zeniden aldeko eresiak edo endetxak kantatzen zituzten. Gaur egungo bertsolari egiten duten mordu berdinean, improvisatzen zituzten hildakoaren omenezko bersoak. Eta Milia de Lasturgoaren eresia da adibide bat, badaude beste asko, eta Arrasateko Andre baten eresiak ere gorde zituen edo jaso zituen Garibaik, Santza Ozaetaren bere senarra erail zutelako La Quema de Mondragon gertatuta gerako sortutako mendeku espiral horretan eta senarra erail zutenean, Santzak ere kantatu zituen olako endetza batzuk senarraren aldekoak, eta horiek ere Garibai jaso ditu. Ordan, hau emakume honen ideia apur bat ilustratze aldera pentsatu dut, eta orain, guaz, beste arketipora, emakume txarretara. Eta zeintzu zien emakume txarrak, pues sobre todo emakume lizunak. Emakume lizunak. Eta lizunen artean, adulteroak ziren Satan, eta gero prostitutak ziren un poco menos Satan, porque nos interesaba. Orduan, ze pasatzen zitzaien emakume adulteroei, zein zan haien zigorra? Eriotza. Eriotza. Bai,
In situ harrapatzen bazituen senarrak eskubidea infraganti harrapatzen bazituen maitalea eta emazte adulteroa, zeukan eskubidea hiltzeko, in situ. Parkatu? Ez dut ulertzen. Kasu horretan gertatzen dena da, hau da, bere emaztea adulteroa in situ harrapatu eta hil zuen emaztea. Eta Martín de Gorosarri, que era el amante, les mató a los dos. Karo, bai, eskubidea zeukan erailtzeko biak. Eta, hau da, erret parkamen bat. Erregeak, momentu batean, erabakitzen du, levantarle la pena a Beltrán de Alzolaraz, parkamena ematen dio, porque como le había pillado a María Juango de Paquino, bere emaztea, con otro, con Goresarri jauna, cometiendo adulterio y les había matado, pues erabakitzen du que esto es perdonable. Eta Holanda. Eta orduan adulteroak ziren, hori, satan. Eta gero zeuden prostitutak ere, ez zituzten portaera sexual desegokiak, baina, klaro, haiek bazuten kontsiderazio sozial oso eskaza, oso mespretzatuak ziren, baztertuta bizi ziren, baina, klaro, doble moral delako hori existitzen zanez, legalki haien jarduna esan zigortzen. Baldin eta bi konturekin fidel mantentzen beziren. Bat, eraman beharrean toka zuriak, emakume honek bezala, eraman behar zituzten toka gorriskak. Toka du gorriska, dano jakiteko nor zuten aurrean, badazpada. Eta beste zera, bete behar zuten beste zera zan, mantendu behar ziela jende ona mugitzen zan espazioetatik kanpo. Hau da, hirien arrabaletan, mendialdeko posadetan, ezin ziren mugitu emakume honak mugitzen ziren toki berdinetatik. Orduan hori, emakume txarrak, batzuk lizunkeria edo ez dakit, edo portaera sexual desegokiekin lotutako ereduekin lotzen dira, baina ez bakarrik. Zer, iturrietan badago beste perfil bat, emakume txar perfil bat agertu egiten dena, eta dira las profazadas, holan deitzen dira. Profazados no hay, solo hay profazadas. Eta zer dira profazadak? Kalean, iskanbila sortzen duten emakumeak dira. Kalean bronka edo montantzen duten emakumeak dira. Eta hori izena bakarrik aplikatzen zai emakumei, hau da, emakumezkoen delitua da, adulterioa bezala. Solo es de mujeres, es un pecado de hombres o mujeres, pero solo es un delito sancionable legalmente en el caso de mujeres. Honekin bardina pasatzen zen, profazaden kasuan, araudietan hori agertzen dira, eta agertzen dira gogor zigortuta, eta gaina ikusten dugu, araudietan batzutan gizonen arteko liskar bat ematen danean, horri egozten zaion zigorra, eta emakumeen kasuan ematen denean egozten den zigorra ez dela berdina. Emakumeen kasuan larriagoa zalako iskanbila sortzea kalean, bai? Profazatuak edo profazadak beste zera bat, beste emakume txar perfil bat, eta azkenik sorginak edo emakume heterodoxoak. Beste emakume txarrezko perfil bat konektatzen zen apur bat garaiko heterodoxia bai mediko eta bai erlijiosoarekin konektatzen ziren praktikak egitearekin. Apur bat sorginkeria edo magia, guzti horrekin konektatzen zen emakume txarren hirugarren perfila. Eta hori, askotan tribunaletan prozesatuak izan ziren personak ikusten dugu ziela emaginak, edo batzutan zerorak, beatak, holako perfila betetzen zuten. Eta hau esan da,
banua eta amaitzen joan behar dut. Emakumeak lan munduan bete zuten ekarpena maigaineratzera harin egingo dut. Alde batetik, azpimarratu behar da garai horretan ez zegoen Balai, ez zegoen Corte Inglés, ez zegoen Siemens, eta orduan etxeko lanek, emakumeek haien gain hartzen zituzten etxeko lanek ez zuten gaur duten pisua, bai? Joan behar ziren egunero iturrietara hurbila, etxean ez zegoelako txorrotarik, hortura eta merkatura etxea jakiz hornitzeko, sukaldatu abereak, hortua, seme-alabak, bestelako persona dependienteak etxean inkluso egiten zuten ere lioa, oialak eta sortzeko etxean hori ere lan zamatzua zan, pasatuko ditut gauza batzuk, ze bestela. Interesatzen zait ezatea, etxeko lanez gain mundu hiritarrean, badakigu 13. mendetik hasten direnetik hiriak apur bat loratzen gehiago Europan eta sortuko direla ofizio berri asko, tailer eta negozio berri asko hiri horietan, artisautzarekin lotuta, komertzioarekin lotuta, eta esan beharra dago familia izaera zutela negozio hauek eta askotan iturrietan kostatzen den arren ikustea emakumeak bertan zeudela, batzutan lortzen dugu ikustea. Eta pentsatu behar da, familia tailerrak baldin baziren, etxeko andreak, etxeko alabek, etxeko neskamek parte hartuko zutela. Berez, gizartearen aurrean gizon batena zen ofizio honetan, bai? Eta batzutan agertzen dira zita esplizituak, baina kostatzen du ikustea. Baina badakigu zeudela, bertan zeudela. Orduan, lan domestikoa haien kargu hartzen zuten, tailerretan, familia, tailerretan, negozioetan, hiri munduan parte hartzen zuten, baina gainera zeuden bestelako perfil batzuk, adibidez emakume merkatariei buruzko geroz eta ezagutza gehiago ditugu, Bizkaiko, Gipuzkoako kostaldean asko dira, ez dira salbuespena, eta badakigu fletatzen zituztela barkoak Europako hainbat portura, bazituztela kontabilitate liburuak, burdinaren komertzioan zeharo sartuta zeudela, eta badaude hortik publikazioak honen inguruan, eta honez gain, hirietan bazeuden ere deitu aldienak ofizio independienteak, familiaren orbitan ezielako ematen. Zeintzuk ziren emakumeek burutzen zituzten ofizio independiente, si se me permite hauek? Batzuk ogiaren prozesuarekin lotuta zeuden. Bazeuden okinak, bazeuden labezainak, errotariak, alezaku garraiatzaileak, udal pisua kudeatzen zuten emakume batzuk, errentan hartu eta gero kudeatzen zutenak, zeuden beste ofizio femenino batzuk artisautzarekin lotutakoak, kandelagiak ditugu, jostunak, iruleak, euleak, eta zaintza eta osasunarekin lotutako neskamen kasua, inudeak, eta zenbat garrantzia laktantzia artifiziala existitzen ez zen momentu batean, imaginau, inudeak, erizainak, eta noski emaginak. Gero erlijioarekin lotuta ere aipatu ditut, bazeudela monjak, beatak, zerorak, baina ez hori bakarrik, bazeuden ere difunterak adibidez, hiletak antolatzea enkargatzen ziren emakumeak, bazeuden saltzaileak, regaterak, esaten ari nintzen, salmentarekin harremantzen zirenak, eta bazeuden regatera espezializatuak, arrai saltzaileak, sardina saltzaileak, eta gero jornalariak ere bazeuden, nekazal esparruan aritzen ziren jornalariak, eta eraikuntza munduan aritzen zirenak ere. Hor dago Iruñako katedraleko kapital batean agertzen den emakume bat, obra batean materiala garraiatzen, eta eske garai horretako obretan, gaur egun arraroa izango da igual eraikuntza munduan emakume asko ikustea, gitz ikusten dira, de hecho, baina erdiaroan guztiz kontrakoa gertatzen zen, zer erabiltzen zituzen emakumeak lanesku merke bezala,
bai? Oholak arraiatzeko, ura, area, eta, bueno, hau esan da, ja, panua amaitzen, uste dut, ja, kasi ordu bete daramadala hitz egiten, eta bakarrik, nahi nuen esan, bueno, espero dudala, Arestian, aipatu dudan historia androzentriko horri buelta txiki bat emateko ekarpena egin izana behintzat, emakumeak subjektu historiko bihurtuz, eta espero dela ere, transmititu izana nola gure iraganari begiratu aldiogun prisma askotatik, eta hori, uste dut emakumei aitortu behar zaiela ere, ez, egin duten ekarpen historikoa. Eta ez nuke amaitu nahiko. Esan barik baditugula erronka pilo bat aurretik. Zer, alor historiografikoan oso ondo gabiz. Bai, emakumeen historia garatu da, pilo bat azken hamarkadetan, publikazio asko daude, ezagutza berri asko ditugu, baina ezagutza horiek, historiografiak ekoiztu dituen ezagutza horiek, izan dute inpakturen bat gizartean? Porque ni orain nabilela hezkuntza fakultatean testu liburuak eta aztertzen, esate duten bezala bat, flipo, eske flipo. Zer, hauek dira testu liburuetatik atera ditudan, egun eskoletan erabiltzen diren testu liburuetatik atera ditudan irudi batzuk Erdi Arokoak noski. Eta hemen ikusten da, alde batetik kriston desproporzion numerikoa dagoela, irudietan dauden emakume kopuru eta gizon kopuruaren artean. Baina gainera, gazapo historikoak daude. Zer, erreginak non daude? Aipatu ditudan Andre feudalak non daude? Emakumeak tailerretan, gremioetan, familia tailer horietan lanean non daude? Eraikuntza lanetan, benetan nik aztertu ditudan, euki ditudan dokumentuetan, obra bat aztertzen aritu nahi zenean, beti plantillaren erdia behintzat emakumezkoa izan da. Ez daude. Así que sin más, ja amaitzeko, oso poetika etorri naiz gaur, eta orduan hausnartzeko, Bertolt Brechten preguntas de un obrero que lee, olerkia aukeratu dut amaitzeko, uste dudalako, egiten duelako bat, apur bat, amaierako reflexionekin, eta, hori, preguntas. ¿Quién construyó Tebas, la de las 7 puertas? En los libros figuran solo los nombres de reyes. ¿Acaso arrastraron ellos los bloques de piedra? Felipe II lloró al saber su flota hundida. Nadie lloró más que él. Federico de Prusia ganó la guerra de los 30 años. ¿Y quién ganó también? Un triunfo en cada página. ¿Quién preparaba los festines? Un gran hombre cada 10 años. ¿Quién pagaba los gastos? A tantas historias, tantas preguntas. Avísanos. Eskerrik asko, eta zabaltzen dugu ja denporia galderak egiteko. Berak leporatzen die historialariei gizon apalak ez agertzie, emakumeak ez ditu kontutan hartzen. Zer, badioz gainera, oso gorrixi izango da oso eskerrik. Baina zalantzan jartzen du diskurso hegemoniko baten existentzia eta atzera begiratzen dugunean pluraltasunetik egin behar dugula eta horregatik aukeratu dute olerki hau. Eta testu liburuetan izan historiak irakaslien ez ditut erabili izan testu liburuak, baina gizonezkoen historizari eta emakumeen papela oso gutxitan erabiltzen da. Baina historia liburuak idatzi dituztenak unibertsitatetik atera dira, pedagogia aholkulariak egon dira hor gainien, esaten guztezu, Frankon garaiko testu liburuetatik, hori bai baina, Franko hilzanetik ditutzen baden porreta zaudan, eta barren jarraitzen dugu. Liburuak, txarraue die,
eta gainera emakumeek ez dira kontuan hartzen. Egindan, apur bat, egin diren hausnarketetan edo horren inguruan komentatu izan da, klaro, ze historia motari ematen diogu garrantzia, batez ere historia politikoari horregatik, askotan zertan zentratzen da, testu libroetako diskursua edozein dalarik tratatzen den garaia, historia politikoan, el devenir de las naciones, los imperios, las guerras, eta apur bat, gomendatzen dana, edo didaktikaren arlotik askotan esaten dana da, agian hori dela zalantzan jarri behar duguna. Benetan importanteena zan, ia nork agintzen zuen, ez dakinon, edo ia ze gerra gertatu zen, edo ze jaten zuen jende arruntak, ze sinesmen zituzten, ze musika, nolakoa zen aizea aldia garai horretan, zer da garrantzitua eta zergatik eta nork erabakitzen du hori. Hor dago, igual apur bat ere galdera. Eta azken kurrikulumak, LOE publikatu eta 3 urtera hemen publikatu duten erkidegoan, publikatu duten hezkuntza dekretuak egia da, nolabait txertatzen duela, edo eskatzen duela txertatzea genero ikuspegia historiaren irakaskuntzan behintzat, modu aurretik egon dien legeak, baina modu askoz esplizituagoan, baina ikasmaterialak oraindik ez daude hor. Eta gu, ez dakit hor gauden ere, irakaskuntzan gabiltzan. Ni irakasle moduan bai, ni DBH-ko irakasle izanaz, nik uste dut azkenen urtetan gaiak betiko moduan agertzen ziren, baina ez bakarrik antolaketa politikoa, baizik eta egunerokotasunare bai, ez? Eta gero emakumearen papela eta apurtxo bat bereizteko, erazkin bat agertzen zen gaiaren bukaeran. Bai. Gaiaren bukaeran eta emakumearen egoera zein zen. Baina erazkin bat moduan. Gaia betiko moduan eta bukaeran hori. Holan petatxo bat moduan. Hori da nik ezagutu dutena, ezkeren gurtetan. Galdera gaixau? Mila sortziren 78ko iraultzaren ondoren, iraultzaren berala izan zen, estatu golpe baten ondoren, eta onartu zala sufragio universala. Eta ni ezetz, onartu zen gizonezkoen boto eskubidea. Baina, klaro, eta nire lankidea ziren, nirekin klasiek emuten zituztenak ziren emakumiek. Eta esaten zuten. Eta hori ez ziren konturatzen, ez zuten onartzen, eta igual, azterketetan, nik korregitu egiten nien hau ez da sufragio universala. Baina bestiek ipini da sufragio universala zala. Bai. Emakumeen papela nabarmentzeagatik, beste maistra batzuk horren kontra. Zazken nien, sufragio universala, pues no. Punto. Baina hori, dala 10 urte. Bai, ni ados nago ere. Eta olazko beste adibide. Baina, bueno. Apurka. Ez dago besterik. Beste galderaren batero? Nik abadesen inguruan nola abadesak eta oso gustokoa daukat. Lehen aipatu duzu olako emakume batzuk oso potentia zirela Erdiaroan, eta aipatu duzu Barriako abadesa, ezta? Abadesa izateko bestia zeukaten ero senarra, ero jaiotzez, ero importantea ziren, ez? Familia importantekoak. Abadesa horiek abadesak izateko, ze baldintza bete behar zuten, olako podere eukitzeko. Bai, eta jauntzoen poderia zeukaten. Bai, behitu niena sakonki aztertzera dedikatu monastegietako bizitza eta beste, eta baina, abadesekin bai egin dut topo dokumentazioa aztertu danean, eta kasu gehienetan, monastegia zer dira Erdiaroan? 14. eta 15. mendeetan, aurretik ez, baina, momentu honetan zer dira? Badira, potere feudalaren beste aurpegia, orduan nortzuk daude gobernatzen monastegiak leinu horietako, semeala, esan dezagun, ez dienak izan familiak ondasun edo etxearen, leinuaren oinordeko,
eta horiek bidaltze dituzte monastegietara, eta abizenak dira berdinak, bai? Nola zen, Mentzia Ialakoa, Gebara, parkatu, hau nongoa da, hau nor da. Esta es de los señores de Oñati, bai? Eta konexio hori beti aurkitzen da. Eta moja, parkatu, moja izateko baldintza, zan dote baten entrega egitea monastegira. Bota? Bota. Bai, monja guztiek dotea eman behar zuten. Eta familia atzeratzen bazen dotearekin, bere ala joaten ziren epaitegira. Eta familiari doteaz erreklamatzen zuten. Doterik honen azeramanak, seguru zeukan abadesa edo batean edo bestean izango zen. Eta gero pentsatu behar da ere monastegietan, monastegiek bizirauteko nondik ateratzen zuten finantziazioa. Nork egiten zituen donazioak, dirua zeukaten inguruko familia noblek, eta horrek ematen zien eskubidea gero izendatzeko euren leinuko personak buruzagitza hartzezaten, eta hori aski ikertua dago. Eta doterik ez zeukatenak beataz. Neskame, edo neskame. Bai, eta komentuan lan itxarrenak egiten, baina hori 20. mendean horrela izan da. Ere. Eta orduan... Orain ez dakit Beloradon da zer gertatzen ari den, baina hemengo komentuetan horrela zen. Horregatik polita da beaten historia ere aztertzea, zer, beatak ziren, garai horretan, aurkitu aldira, edozein euskal herrian, herri guztietan zeuden beaterioak, edo herri importante guztietan behintzat. Eta beatak ez ziren, ez zuten botorik egiten, ez zuten profetzatzen, bai? Ziren legak. Eta orduen, gertatzen zen, hori doterik ez zeukatelako, edo ezin zuten, baina, bai, debozio handia, elkartzen ziren haien artean komunitatean, eta batzutan beaterio bat astapenetan, igual izaten zituen, bi aizpa, bai? Hori Gasteizeko beaterio baten kasuan gertatu zen, bi aizpek fundatu egin zuten, eta purka-purka batu ziren bertara emakume gehiago, eta dedikatzen ziren hori otoitz egitera, askotan ospital bat igual zegoen beaterioaren ondoan eta gaixoak zaintzera, eta zertaz bizi ziren, karitatetik, bai? Herri horretako bizilagunek eskaintzen zituzten donazioetatik, janaria ematen zietalako, eta bar. Eta... Prostituta asko detektatu duzu Euskal Lurretan? Prostituzioa Iñaki Bazanek aztertu du asko, eta baditu artikuluak horren inguruan, eta gertatzen den Euskal Herrian, Euskal hiru probintzietan, da modeloa oso desberdina dela Gaztelako beste eskualde batzuetan, Gaztelako erresumako kide ginelako esaten dut hau, hemengo modeloa oso desberdina zen, zer Gaztelako erresuman prostitutak derrigortuta zeuden bizitzera en las mancebías, bai? Eta ezin ziren mantzebiatik kanpo bizi, ezin zuten haien profesioa esan dezagun, edo haien ogibidea edo ez dakizelan deitu. Ezin zuten egin espasan mantzebiaren barruan, bai? Hor bizitzearen truke ordaindu behar zioten kaseroari, eta, Euskal Herrian edo Euskal munduan eredu hori ez da existitzen, no hai mantzebias. Hemen ez dago mantzebiarik, hemen non daude prostitutak, Bairietako arrabaletan, Bilbon adibidez badakigu daudela etxe partikularretan, eta modu nahiko disperso, landa munduan ere posadak daudenean, eta badaude prostitutak bertan, eta esan duan bezala hemen haien jarduteko markoa ez da Gaztelako erresuman bezain zurruna, ez dagoelako mantzebiarik, ez dagoelan araututa, eta orduan bakarrik eskatzen zaie bi baldintza betetzea, lehen aipatu ditudanak. Tokadu gorriska eramatea eta mantentzea apur bat
al margen de las gentes de buena vida. Eta detektatzen dira prostitutak, eta detektatzen da beste perfil bat nahiko konektatuta dagoena prostitutaren perfilarekin, eta da la alkahueta. La alkahueta. Beste perfil bat, ez du denborarik izan dana ondo garotzeko eta sakontzeko, eta orduan ez dut aipatu. Baina alkahuetek zer egiten zuten? Alkahuetak dedikatzen ziren emakume onak konbentzitzera gizonekin tratu karnalak izateko. Eta euren kasuan, bai sortzen ari ziren kalte sozial bat. Garai horretako terminotan, bai? Prostitutak egiten zion min bere buruari, bai? Bere honestitateari, ia. Alkahueta batek ez, alkahueta batek egiten zion min bere buruari, baina baita emakume hon bati engainatzen zuelako, edo trikimailuak erabiltzen zituen, emakume hori oheratzeko, ez dakize gizonekin, eta horren truke, negozio horren truke, berak eskuratzen zuen dirua. Eta alkahueten kasuan, bai, detektatzen dira ere, eta zigortzen dituzte, nola da, con azotes, penas pekuniarias, diruarekin ere batzutan, eta reinzidenteak diren kasuetan desterratzen dituzte, hilabete batzuetan zehar, bizi diren lekutik. Osa, ez dituzte gustoko alkahuetak. Ez daki beste galderaren batero? Bukatzen dugu? Bueno, eskerrik asko.